Azpeitiko sokamuturrak 5 urte bete ditu aurten. Urte esanguratsua dugu beraz 2018koa. Eta urte hasieran ospatu genuen azpeitiarrok 5. mendeurrena. Herri batzorde batek hilabeteko egitaragoa antolatuta. Ederki joan zen dena. Zezen beltz izan zen batzordeko partaidetako bat. Azpeitian aurten bete da beste urteurren bat. Apalagoa bada ere, 10 urte bete ditu Zezen beltz elkarteak. 2008ko otsailaren 2an aurkeztu genuen, karnabalen bezperan. Elkartearen izaera irekia da eta batik bat sokamuturrean ibiltzen diren lagunek osatzen dute. Sokamutilek, ganadutegitakoak, zaleek eta abar. Udalarekin hartu eman estuan aritzen gara. Azpeitin kaleko zezena bultzatzi da Zezen beltzen helburue. Azpeitik sokamuturrin tradizio handile du, baina ikusten genuen falta zala bilgune bat gauza hauek hobeto antolatzeko eta ekinbide berri egiteko. Eta holaxe 2008an sortu genuen. Helburu honekin badatorren edozeinek har dezake parte Zezen beltzen. Sokamuturra sustatzea eta lehen goiturak berreskuratzea, sokamuturra babestea, ganadutegiak bisitatzea, entzierroak egitea, errekortari txapelketak, zezen jolasak, horrelako ekinbideak egin ditu Zezen beltzek 10 urte hauetan. Hain zuzen ere, aurten elkartearen 10. asteburua antolatuko dugu. 2011an berriz, Azpeitiko sokamuturrari buruzko dokumental bat egin genuen, Soka ez da eten izenekoa. Aurten, irteera pelikula prestatu dugu, sokamuturraren 500. urteurreneko herri batzordeko kideekin batera. Txiban eta Lodozan izanak gara gure sokamuturra ezagutarazten. Gure jarduere beti eduki izan da harrera ona herrian eta beti sortu izan da giro ederra. Hortarako ezinbesteko die bat taldeko kideen konpromisua eta herrian laguntza eta babesa. Herriko belaunaldiak uztartzea eta gaztetxoen artean afizioa sortzea ere baditugu helburu. Soka ez eteteko. Usadi honek aurrera jarrai dezan. Herritaren artean errotutako elkarte bat da Zezen beltz, eta arazo sozialak laguntzeko asmoz, elkartearen asteburuko Grand Prixen bildutako dirua beharra duten entitatei ematen diegu. Geuk ere ale bat jarri nahi izaten dugu. Elkarteak egiten duena zabaltzeko zezenbeltz.eus webgunea eta sare sozialak ditugu. Dagoeneko 10 urte bete ditu Zezen beltzek. Esperientzia ederra izan da. Segituko dugu lanean. Segi dezagun kaleko zezena sustatzen.